eka euskaltegira hurbildu gara, eta kamera aurrean Beñat Altzaga eta Maider Ugarte dauzkagu gurekin. Eta iraila begira, euskaltegi honek prestatzen ari duen eskaintza berezi baten inguruan hitz egingo dugu datozen minutuetan. Hain zuzen ere, ikastaro berriak eskaintzeko asmoa duzue datorren ikasturtera begira, beraz, pixka bat konta eguzuen, nondik dator ideia hau? Urte gara matzagu, barne hausnarketa batean, azken urteetan konturatu gara ikasle profila asko aldatu dela. Eta batez ere ditugu ikasleak egiaztagintzara begira, hau da, tituluak ateratzera begira. Orduan, konturatu gara prozesu horretan, hau da, tituluak lortzeko prozesu horretan ikasle batzuk kanpo gelditzen direla, haiek ez dutelako euskaldundu nahi tituluak lortzeko. Eta alde berean konturatu gara baita ere, garai batean etortzen zen ikasle profil hori ere gero eta gutxiago daukagula. Orduan batetik da, gutxi etortzen direla euskaltegira euskalduntzera bakarrik, titulu hori gabe, eta etortzen dira gutxi horiek ere batzuetan ez dutela haien lekua hemen topatzen. Klaseak tamalez askotan bideratzen ditugulako nahi gabe inkontzientekin titulu horren bidean. Orduan ikusita nolabait hor hutsunea bat genuela, pentsatu genuen interesgarria litzatekeela hori ikastaro bereziak antolatzea, beti ere titulu horietatik kanpo. Horixe da, hausnarketa ariketa hau egin duzue eta ariketa honen emaitza horretik aurrera martxan jarriko diren ikastaro hauek izango dira. Ikasleen profila horixe aipatu duzu, ez? Titulua bilatzen ez duen ikasle mota horrentzat prestatutako ikastaroak izango dira, ez? Hori da. Hor utzen dugu nahiko garbi, ikastaro hauek bereziak izan da ere, lau trebetasunak, edozein hizkuntza ebaluatzeko dauden lau trebetasunak, irakurmena, entzumena, mintza eta idazmena lauak landuko direla. Baina beti ere, titulu ofizialetatik aparte. Horixe da, metodologiari dagokionez ez dakit beste ikastaroetatik zertan bereiziko diren edo zeintzuk izango diren alde nagusiak. Alde batetik, lehenengoa argi eta garbi da tituluetetik aparte dagoela, orduan beste helburu batzuk dituzte eskaintza berezi hauek, eta gero bestalde bakoitzak bere metodologia propio duko du oso desberdinak baitira. Ez, adibidez, mintza taldean garbi dago oinarria mintza dela, ahozkoa dela, ez, ahozkotasunetik euskalduntzea. Zure ofiziotik euskalduntzen berriz, zure ofizioan, zure lanean beharko duzun euskara horretatik abiatuta arituko gara. Orduan bakoitza denak oso desberdinak dira, orduan bakoitzak bere metodologia propioa edukiko du. Baina, norai pixkate ipatu, azkenetan bezke, ikastaro guztiak egongo dira, helburu komunikatiboaren aterkipean. Betire praktikotasun horri begira, eta bakoitzak, Maider ongi izan duen bezala, izango duenaren bakoitzaren metodologia, metodologia diferentea, dena izan gutelako lurtzuratzeko bat da praktikotasunetik, testu genero diferenteak aztertuko dira, bakoitzareak eskatzen duen testu genero horren arabera, eta betire praktikotasunetik, eta helburua izan da betire gero kalera ateratzea euskara erabilera izateko. Eta ikastaro berezi hauek gai antolatzeko asmoa duzue, konta eguzu pixka bat zeintzuk izango diren gai hauek, hau da ikastaroak definitzeko markatu dituzuen hasierako gaia. Bale, 7 ikastaro atera zizkigu, azkenean, hasiera batean asko gehiago genituen, baina konturatu gara gehiago zirela, eta 7 ikastarotan edo laburbildu ditugu. Batetik daukagu ikastaroa, aurten ere ematen ari gara, orduan ez da berria, baina berezia denez hemen txertatu dugu. Talde azken batean da, Itanoa ikasteko talde bat. Bestetik daukagu Euskalduntze taldea. Konturatu gara, Irunen badagoela profil bat nahiko esanguratsua, euskaldunak direnak, euskaraz bizi nahi dutenak eta Irungo errealitate soziolinguistikoa dela eta arazoak dituztenak euskaraz bizitzeko. Orduan, nolabait ez gatoz Irungo errealitatea konpontzera, baina bai pixka bat hitz egin dezagun denon artean, nola dugun buelta eman, nola aldundu gaitezken modu kolektiboan, hau da, soziolinguistikatik abiatuta euskaldunduko gara, edo euskaraz jarraituko dugu bizitzan, jarraituko dugu nolabait oztopo hori aurre egiten. Bai, ez, zenbatean igual ere, magurtuko lako tresna batzuk, eguneroko
ez dakio badaki edo ez dakit zer erantzun, bai, pues, egoera biologiko honek eramaten gaitun, egoera deseroso horietan nola baitez, nola jokatu egin jakiteko tresna batzuk horretik euska ahalduntze horretatik abiatuta. Hori da. Hirugarrena ez dengontzatik kulturgintzatik abiatuta euskalduntzen. Konturatu garelako, nahiz eta klase ohikoetan edo esan dezagun arruntetan euskal kultura ematen den, ez da oinarria izaten. Eta ikasle askok bai eskatzen dute maider gehiago behar dut, ez? Euskal kultura gehiago ezagutu behar dut. Orduan, prestatu dugu ikastaro bereziki euskal erreferenteetan oinarritutakoa. Zentratuko gara batez ere, baina ez bakarrik, literaturan, antzerkian, bertsoan eta musikan. Berezik esan dut, baina beste guztia ere jorratzeko dago. Gero, laugarren alitzateke aipatutako zure ofiziotik abiatuta euskalduntzen. Hau da, euskalduntze prozesua hasteko pertsona honek berak bere lanean beharko duen euskaratik. Eta gero hortik aurrera egin dezala berak nahi duen ibilbide guztia, baina abiatu gaitezten hortik, ez? Zer behar duzu lanean hori emango dizut. Hurren balitzateke alfabetatze taldea. Garai batean asko ematen zen, gero zait oso ondo zergatik batera utzi zitzaion, eta irutzi zaigu berriro berrartu behar dugula. Eta da, nolabait euskalduna den pertsona hori, baina euskaraz alfabetatu ez den pertsona horri, azken batean dira euskara batuaren arauak eta ematea. Hau da, zure ahozkoa nola pasa dezakegu idatzizkora. Eta lagundu, euskaraz eroso bizi dadin, administrazioarekin harremanetan dagoenean, nola egin izapideak euskaraz, nola idatzik esagutu bat euskaraz, komunikabideak ere euskaraz kontsumitu izatea erraz, eta algun horrekin. Ondoren, mintza taldea daukagu, mintza taldea ez da berria, urteak dara matzagu, kerroz banago iruzpala urte dara matzagu mintzen eskaintzen, baina berezia deniz ere hemen txertatu dugu. Lehen esan da bezala, mintza da euskalduntzea, baina ahozkotik abiatuta. Euskara hitz egitetik abiatuta, jendeak hobetzen du bere hizkuntza, bere euskara. Eta azkena, idazketa sortzailea da. Eta hemen, nolabait, landu nahi ditugu testu generoak. Idatzi dezagun, bakoitzak bere barruan daukan hori bota dezan. Testu generotatik izan poesia, izan gorazarrea, izan ipuina, kontakizuna, txistea, komikia. Edo txosten bat. Bai, txosten bat. Erabat irikia. Primeran ikusten dugu eskaintza zabala dela, eta hori, helburua tituluak lortzea ez denez, imaginatzen dut klaseak ere beste era batera planteatuko dituzuela, ez da? Bai, hori da. Lehen esan bezala bakoitzak bere metodologia propio edukiko du, baina ere kontuan esan duen bezala praktikotasunean oinarrituko gara. Baina oso garbi daukagu ikasleek ere nolabait bideratuko dutela gidalerroa edo, ez da irakasleak eman duen plangintza bat eta metodologia pentsatuta, erabat moldagarria da, erabat flexiblea da, ikasle horiek momentuan dituzten beharretara egokitzeko gai izan garelako. Horixe da, azterketen presiori gabe, hori, klaseak ikasleen eskari edo beharretara egokitzea erresagoa izango da ere, ez da? Eta gare, ere esan nahi dugu, gu sinetxita baitaude, azterketari zuzenduta ez dauden arren, hemen dagoenak azterketa gainditzeko gaitasuna eskuratuko duena. Usin izan dugu bestelako ikasketan prozesuan, hemen ez gara, tematuko ez, azterketari begira, baina inork ere nahiko balu bestela ikasi, bai, gozamen utxez, azken batean hemen bakoitzak izena emango du, ez gustoko duen horretan, hemen kontuatzen badea, esparru diferentea ikutuko ditugu, hor, euskara gaitasuna eskuratuko du, beraz, euskara azterketa gaitasuna ere lortuko du. Horixe da. Izen ematea aipatu duzu, konta iguzu ezakit noiz egin beharko den ikastaro hauetan parte hartzeko izen ematea eta zein izango den horretarako bidea. Bueno, izen ematea iraian zehar, gu iraiaren batetik aurrea atea zabalduko ditugu, bai? Eta orduantxe euskaltegira hurbildu eta izen eman. Ikastaro guztiak izango dira astean bitan, goizez edo arratsaldez, pixkate taldeak agaiko dugu, egonda etorri, goizak esan bezala noiz alduen, eta horren arabera sortuko dugu taldea.
baina izango dara astean bitan, eta 2 orduko saioak. Vale, eta ezakitia da, ikastaro berri hauen inguruko informazioa zabaltzen hasiak atzareten, gutxienez jada euskaltegian dauzkazuen ikasleen artean, pixka bat nolako harrera izan duten, edo jendeak horiekiko interesa agertu duen. Bai, mezu bat bidali zitzaien gure ikaslei, baina behin ikastaroa amaituta, aurreko urteko ikasturtea amaituta. Batzuk baina esan ziguten oso interesgarri iruditu zitzaiela eta ez dutela espero eta hala ez, hau ez genuen espero ilun batean, baina horren jo dakigu. Kontua da bidali geniela esan bezala ikasturtea amaitzerakoan, udaran, orduan euskaltegian ez gara egon, orduan ez dakigu benetan zen nolako harrera eduki duen. Bueno, ikusiko dugu zelako harrera duen etorkizunean, beraz esandakoarekin geldituko gara, mila esker bikote. Zuri. Dale, eta bukatu baino lehen, gauzak azpimarratu ikastaro hauek ere diruz lagunduak izango diela. Orduan, klasera etorriz gero eta aprobetxamendu ona izan ez deo, gero, hiruko udala edo aberen aldetik balintza batzuk xehetasunetan sartu gabe, baina ikastaroaren ez egun itzuliko lioketela ikasle hori, orduan alde horretatik horre sartu ditugula diru laguntzen gugera, animatu. Horrekin ere geldituko gara, mila esker. Hale.